Jarraitzen dugu gure txamponen adibidearekin, baina esan dugun bezala, kasu honetan kontsideраtzen dugu edozein N txampon ditugula gure esperimentuan. Bueno, hementxe daude txamponak eta esan genuen bezala, hementxe honen bitartez N txampon gorri eta N-ken N txampon urdinarekin zehazten dugu daukagun makroegoera. Eta hemen, aztertuko dugu zein den makroegoera horri dagokion probabilitatea. Hori egiteko oso erraza dugu, ze aurrekoan ja aztertu dugu zein den makroegoera honi dagokion mikroegoeran kopurua era honetan adierazten genuena. Orduan, probabilitatea aztertzeko bakarrik egin behar duguna zatitu, egin behar dugu guztira, gure N txampon kasurako agertzen diren mikroegoeren kopuruarekin. Guztira agertzen diren mikroegoera kopurua, ez bakarrik makroegoera honetan, baizik eta makroegoera guztiak kontutan hartuta agertzen diren mikroegoeren kopurua. Eta hori oso simplea dugu, ze daukagu txampon bakoitzak bi aukera dituenez, orduan egin behar duguna da bi, eta holan N aldiz, beraz, daukaguna da, guztira agertzen diren mikroegoeren kopurua da bi berene. Orduan, probabilitatea beraz, hauxe dugu, lehen definitutako makroegoera honetan agertzen diren mikroegoeren kopurua, zati bi berene. Hauxe dugu beraz, makroegoera honi dagokion probabilitatea. Hombre, ondo dago, konfirmatzea hementxe definitu dugun probabilitatea normalizaturik dagoela. Bueno, zer esan nahi du normalizaturik egotea? Normalizaturik egotea esan nahi du makroegoera guztien gaineko probabilitateen batura egin ezkero bat ematen duela. Makroegoerak nolabait definituta dago, zehaztuta daude N zenbaki txiki honen bitartez, orduan egin behar dugu batukaria probabilitatea N hori joan daiteke 0tik N handira. Orduan batukaria hau egin ezkero bat eman behar du. Beraz, hau da nolabait gure kasu honetan zehaztu egin behar duguna. Hori, izatez nolabait probabilitatea nola eraiki ditugun kontuan izan da, nolabait badakigu hori bat eman bat duela, baina oso interesantea batez ere da jolasteko faktorialekin, halako trukotxo bat ikasteko. Bitu nola egingo dugun. Horretarako, hasiko gara Newtonen binomioaren adierazpen orokorra hartuko dugu. Hau da daukaguna. Hau da, x gehi y ber n, ordan Newtonen binomioaren adierazpena du batukaria n0tik infinitora, n faktorial zati n txiki faktorial, n-ken n faktorial, x ber n, y ber n-ken n. Hau dugu. Eta hau aplikatuko dugu, ikusten zuen ez hemen txagertzen den, hau da justu hemen txagertzen zaigun berdina, gehi batukeria dugu, beraz hori da guri interesatzen zaiguna, beraz aplikatuko dugu hause kasu berezi baterako non x eta y biak bat diren. Eta hori interesantea da, ze x eta y bat baditugu, orduan dugu hemen, hau dugu bi berrene, orduan kasu horretan bi berrene dugu batukari hause. Bueno, orduan esan dugun bezala justu batukari hause, bat zati bien kanpora ematen badugu, orduan geratzen zaigun batukaria zer da? Geratzen zaigun batukaria dugu bi berene. Beraz, bi berene, zati bi berene, faktore bezala ateratzen dana da berdin bat. Beraz, nolabait baieztatzen dugu, zer esanik ez, daukagun probabilitatea normalizaturik dagoela eta batukari egin ezkero batekoa ematen duela. Bueno, orain egingo duguna izango da, probabilitate hause nolakoa den kontutan hartuta, lehen definitu dugun probabilitate hau izan da, bai, orduan egingo duguna izango da, probabilitate honen irudia, grafikatuko dugu edozein n partikulen kopurua diferentetarako. Ikusteko nola probabilitatea nola aldatzen den partikulen kopurua aldatzen denean. Zeren eta gure helburu izango da hori nolabait utzi genuen pixka bat, airean utzi genuena, nola oinarrizko postulatu hori, mekanika estatistikoen oinarrizko postulatu hori aplikagarria dugun, batez ere partikulen kopurua oso handia dugunean. Eta hori oraintxe ikusiko dugu, ze oinarritzen da hori, probabilitate honek duen joera partikulen kopurua handitzen duen einean. Bueno, hementxe dugu horretarako, hementxe dugu irudia. Hau dugu probabilitateen irudia, eta esan dugun bezala, irudikatuko dugu n partikulen kopurua diferentetarako.
Orduan daukagu ikusten duzuez, gorrian daukagu n partikula laurako, urdina daukagu partikulen kopurua 10erako, berdea partikulen kopurua 60 denerako, eta irudikatu baita partikulen kopurua 200 direnerako eta partikulen kopurua 2000 denerako. Eta ikusiko dugu nola probabilitateak nola aldatzen diren. Hori beraz, irudikatzen dugu, iardatzen daukagu beraz. Probabilitateak eta x aldatzen daukagu n. Bueno, n baino, hementxe daukaguna, izango da n zati n. Eta horren partikulen kopuruarekin baita normalizatzen dugu, ze bestela eskala nolabait diferente izango litzateke partikulen kopurua aldatzen doan n-ean. Eta horretan normalizatuta, partikulen kopuruarekiko normalizatuta, orduan, x aldatzean beti, edozein partikula kontutan izan da, beti joango da 0-tik batera izango litzateke. Eta hemen erdian daukagu 1 zati 2. Adibidez, segun eta zenbat diren partikulen kopurua, orduan, puntu gehiago edo gutxiago izango ditugu. Zenbat eta partikulen kopurua gutxiago izan, orduan agertzen zaigun hementxe kasuak, gutxiago izango dira. Adibidez, n partikula 4 kasurako, orduan, agertzen zaizkigun n zati n balioak 4 baino ez dira izango, alde batetik 0, beste aldetik hemen 1 zati 4, beste aldetik hemen 1 zati 2, beste aldetik 3 zati 4, eta 1 kasurako. Beraz, 4 puntu baino ez daukagu gure probabilitateren grafika honetan, eta hauek pixka bat lotu ezkero, grafika holako gauza bat izango litzateke. Aldiz, urdinen kasurak joaten bagara, non partikulen kopurua 10 ditugun, 10 puntu izango ditugu, alde batetik ezkerren agertzen zaiguna 0, gero hementxe daukagu 1 zati 10, gero agertzen zaigu 3 zati 10, 4 zati 10, eta 1 biren ere, eta hola guztiak beraz ikusten dugunez, hau izango litzateke pixka bat lotuta ageriko zaigun grafikoa, ikusten duzuenez ze aldea dagoen, eta horrela guztiekin. Bueno, lehenengo eta behin, hementxe, hau gainetik ikusita ikusten dugu, kasu guztierako maksimoa, probabilitate maksimoa non dagoen kokatuta? Erdian. Hau da, n zati n berdin 1 biren denean. Orduan, maksimoa beti dago n kopurua, n partikulen kopurua zati 2 dugunean. Hoxe dugu maksimoa. Bale. Hortaz gain, interesantea ikustea nola hementxe dagoen joera argi eta garbi ikusten den bat, Ikusten da nola hementxe dagoen probabilitateen grafika hauzik gero eta estuagoa egiten dela partikulen kopurua handitzen dugun einean. Eta horrek ze esan edu? Horrek esan edu maksimoari dagokion probabilitatea albokoen kasuarekin alderatuta gero eta handiagoa dela. Eta hau limite batera eramaten badugu non partikulen kopurua kontuan izan sistema fisikoetan agertzen zaigun partikulen kopurua itzela dugula zentimetro kubikoko 10/43, imagina zazu zein izango litzatekeen joera maksimoa egongo litzateke zer esanik ez zentratuta hementxe erdian eta gero albokoetan dagozkien probabilitateak oso arin jaitsiko liratekeen eta bakarrik geratuko litzatekeen hementxe erdiko balioarekin. Eta honetan datza lehen aipatutako mekanika estatistikoaren oinarrizko probabilitatea, oinarrizko postulatua. Non esaten duen, errealitatean ikusten duguna zein da mikroegoera gehien duen makroegoera. Zergatik hori, ze n handia dugunean, orduan probabilitate beste egoerei, beste makroegoerei, dagozkien probabilitate asko txikiagoa dugulako, maksimoa den makroegoerarekin alderatuta. Eta hortxe datza mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatua.